Galdera ezbetetako mundu honetan, badira ezagutzaren mugak desafiatzera mesten dutenak. Aurkikuntza bakoitzak urrats bat gehiago hurbiltzen ditu naturaren ezkutuko sekretuak ezagutzera. Esploratzera, esperimentatzera eta erantzunak aurkitzera bultzatzen ditu. Zientzialari izateak mundu aldatzeko bokazioa da. Beraz, berrikuntzarekin, aurkitzearekin eta pertsonen bizitza hobetzearekin amets egiten baduzu, izan zaitez ikertzaile, etorkizuna zure esku dago.